Baino lehen esan behar dizuet, zorionak ze ongi ze txintxo portatu zareten, isirik egon zareten hemen, Xabi eta Oskar izketan ari ziren bitartean, eskerrik asko horregatik, neskak, eta deizuen aurkezpena. Naia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zenbat urte duzun? 12. Eta zu San Francisco ikastetxeko ikaslea zara? Bai. Eta konta iguzu, zu zergatik zaude bertso eskolan? Kurtsoa hasi zenean, kurtsoan egiteko aktibitateak eta zegoen bertsolaritza, eta nik beti nik gustatu zait bertsolaritza. Orduan, ikusi nuenean, nahi nuen apuntatu, eta Mari esan nion, eta apuntatu ziren. Eta? Gustora ibili zara? Oso gustora. Oso, bikain. June, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ongi. Gustatzen zaizkizu zuri ere bertsoak? Bai. Botatzea, entzutea, denetik? Bai, denetatik. Oso ongi. Eta zu ere bertsozalea zarelako apuntatu zinen? Bai. Eta damutu zara? Ez. Ez. Astean zenbat aldiz biltzen zarete? Bat. Asteazkenetan, 5etan. Bueno, eta zenbat denbora egoten zate? Ordu bat. Ordu bat. Eta gero, etxeko lanik baduzu edo? Bai, baina egiten dut lehenago edo geroago. Ez, baina diot bertso eskolan, aber ja, etxerako lanik jartzen dizueten, ezakit, egin bertsoak edo... Ez. Ez. Eskerrak, ez? Bai. Oso, Claudia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zenbat urte duzuzuk? 11. Eta zure bertsozalea? Bai. Bai, eta gustora zabiltza, Bai, oso. eskolan. Zenbat zaudete? 9. Bederatzi. Denak zaite neskak? Ez. Badago mutil bat. Eta zer despistatu zen, edo ez zaio gustatzen futbitoa? Ez, gaur bazekan beste gauza bat. Ja, baina diote, mutil bat, bertso eskolan neska guztiekin? Bai. Bai. Baina zergatik ez dira apuntatzen mutilak edo, ze? Ezaki. Ze pensatzen duzu ez? Igual ez zaio gustatzen edo... Bai, zer raro, ez? Bakarri gustatzen zaio futbitoa. Ez? Edo? Aizu, eta zergatik apuntatu zinen, zuk ere bertxotan ikasten zenuelako? Bai, eta niri, ez dakit, oso modu polita iruditzen zait, euskera aurreratzeko eta horrela, estatu zitzaidan apuntatzea. Oso, bikain. Luar, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zenbat zaude? Oso ongi. Zenbat urte duzu? 11. 11. Eta zuk zergatik eman zenuen izena, bertso eskolan? Bueno, pues, Oskar behin etorri zen gelara, kurtso hasieran, eta esan zigun bertso eskola bat egin behar zutela, eta ean hor nahi zuen apuntatu, eta pues, guk gogoz esan genuen baietz. Eta espero zenuena aurkitu duzu eskolan? Bai. Bai, giro ona, bai. Bertso asko, bai, primeran. Aida, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zenbat zaude? Ondo. Zuk zenbat urte duzu? 11. Eta zuk zergatik eman zenuen izena? Pues, gustatzen zitzaidan bertsola, entzun nuen bertso batzuk lehentik, eta gustatu zitzaidan, eta orduan, pues, nola izan asteazkenetan ez nuen ezer, apuntatu nintzen. Eta beste extraeskolarrik egiten duzu? Bai, egiten musika, gero instrumentu bat, eta eskugarria. Jesus, eta nondik ateratzen duzu denbora, hori guztia egiteko? Ez dakit, eta behinik daukat egun bat libre. Egun bat libre, eta egun horretan seguru aspertzen zarela. Ez da, ostegunetan, osaki. Eta ez ara aspertzen? Ez. Oso, Aizue, eta bertso eskolan zer egiten duzu? Egun normal batean, klasa egun normal batean, naia. Iritsi eta zer da lehenbizikoa egiten duzuena? Ia, aste guztietan ritmo berri bat ikasten dugu, eta berarekin bertsoak asmatzen ditugu. Orduan gero elkarrekin kantatzen ditugu, eta gelditzen da oso ondo. Ara, ze polita. Eta bertsoak zuek pentsatu behar dituzuen, noski, bai, imaginatu. Pentsatzen ditugu. Eta gero ritmak eta olako gauzak ere lantzen dituzue? June? Bai, pues, noizean behin jartzen dugu errima bat, adibidez, arra, eta horrekin bilatzen ditugu beste hitz batzuk. Venga, aproba egiten dugu, arra. Ze ateratzen Senarra, adarra, beharra... Makarra. Belarra. Zer gehiago? Pues... Azkarra. Ondarra. Ondarra. Negarra. Xabi ari da txibatzen. Ez, niri ez. Eta, zaila izanen da, ez? Hola, gero bertsoa osatzea... Segun. Bueno, bakoitzak esaten badu errima bat, pues azkenean
sorta bat ateratzen zaigu. Baina nekagarria izanen da, ez, bururako. Bizi behitzat, iruditzen zait oso lan zaila. Ez da? Bueno, ez. Ez. Edo zuek oso azkarrak zarete? Ez, bueno, Batzuetan gauzatzu, galetzen dugu Xabierri eta esan dugu errima batzu. beraz laguntzen dugu. Eta gero gu bilatzen dugu gehiago eta horregatik. Eta jende aurrean kantatu duzue? Bai. Bai. Eta? Luar eta bio kantatu genuen katakraken behin biak bakarrik. Bertxokletaren azkeneko saio. Eta? Ze moz joan zen urduri, jarri zineten? Nik ez? Hombre, pues bederatzitik bakarrik etorri ginen bi, baina ez ginen jarri urduri. Ez? Beraz, profesionala bezala. Bai. Bai. Eta gaia gaztora, hori eta aurrean. Bai. Baina, hori oso ongi dago, eta zenbuz atera zen bertsoa, eta... Ongi? Improvisatua edo aldez aurretik prestatua? Ez aldez aurretik. Ah, bueno. Dena den bertsoa kantatzeko belarri ona behar da. Musika eta ikasteko. Bai, eske hemengo guztiak egiten dugu musika. Bai, Baina lehenengo guztiak bai, baina gero daude. bederatzitik beste pare batek Hiru ez dute egite, ez dute... Baina belarri fina izanen dute. Bai. Hori da. Zein da gehien gustatzen zaizuen doinua? A ber, Badaude asko. venga, bota bat, a ber, nik abea ikasten dudan. Bota. Ba, niri gustatzen za segidilla. A ber, eta nola da hori? Osongi. Eta gero doa gero eta ezgarrago. Ara, eta hor sartu behar dira hitzak. Bai. badago, azten dira ematen txaloak eta... Oso polita gelitzen da, Bai. Beste doinu bat, a ber, nork esanen dit beste doinu polit bat. Ama begira zazu. Bai, eta nola David. Ama begira zazu leiotik gazara, ni bainalako euskara. Trailaralai, plazan baiote da, trailaralai, plazan baiote da. Ikain, aizue, zuek asko ikasi duzue. Aurten gainera lehenbiziko aldia zen, eh? Bai. Zuek eskolan oa indikan ez duzue bertsolaritza eman. Baina eman duzue. Baina hasi ginen otxailean. Denbora gutxi. Bai, gutxi. kutsu erdi. Aha. Aizue, animatuko zenukete jendea parte atzera alako... Bai, merezi du. Bai, merezi du. Eta otsailean hasi ziren gure gelakoak eskolan, eta esaten genien gomendatzen dizuegu, baina... Eta esaten zuten, nik ez dut gustoko, nik ez dut gustoko. Eta orain, Beste batzuk bai, galdetzen diegu, eta ala, zeu bai, ezakitzer, eta... Esaten dute oso zaila dela. Ja, kantekin eta horrela gelditzen dira harrituta. Harrituta, gu gelditzen ari garen bezala, igual, oso ongi. Bueno, beraz bertso eskola guai da. Bai, Hori oso. izan daiteke titularra, eh? Bai. Primeran. Aizue, kuadrilla, ekarri dituzue bertso batzu guretzako. Bai. Kantatuko dizkiguzue? Hauek dira bertxokletan kantatu genitena. Hauek dira katakraken kantatzen dituztenak. Beraz, prest zaudete ja dena txukun jarri duzue. Eta, nahi duzuenean, kuadrilla. Euskararen aldeko plana bertxokleta, Euskal Herri osotik eman dugu buelta, baina protagonista ez da bizikleta, hemen protagonista bertsoa da eta, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana. Euskaraz bizi nahi dut horixe da dana, eta euskaldunei musu handi bana. Lodosatik hasita euskara nagusi, joatea nahi genuen bertso eta guzi. Guk abiadura asko eta zuek gutxi, horregatik joaten ez diguzu eutxi. Natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana. Euskaraz bizi nahi dut horixe da dana, eta euskaldunei musu handi bana. Bertxokleta izteko dena bertsoz bete, urte askotan zehar gu beti jotake. Ta jarraituko dugu zahar eta gazte,
Nafarroko guztiak euskaraz bizi arte, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana. Euskaraz bizi nahi dut horixe da dana, eta euskaldunei musu handi bana. Merezi duzu. Halo! Txadorik gaundiena, inolako zalantzarik gabe. Naia, Iune, Claudia, Luar, Aida, benetan eskerrik asko etortzeagatik, plazer handi bat izan da zuek ezagutzea eta zuen bertsoak edo entzutea, eta segi, gogor lanean bertsoen alde. Mila esker! Eskerrik asko! Agur! Agur! Agur!